Europan ibilita. Ez dakit nola ondo utzi diozu, eta... Ez zait ahaztu, baina bai, ahaztu zait. Orain azken aldian euskeraz asko adierazi dut nire burua, ez bakarrik, pandemia hasi izanetik ez dut bidaiatu, ez naiz egon atzerrian, eta orduan nire lan guztia hemen gertatu da, eta euskeraz gertatu da guztia. Aurretik, bueltatu nintzenean Euskal Herria, erdit izango, nire diskografian, nire kantugintza diskografian ikusten da. Lehendabiziko nahi horren diskoan, erdia euskeraz, erdia ingelesez zen, alabizi nitzalako, bigarrengoan ere hola izan zen, eta ja hirugarrengoan lehenengolarik euskera hutsean eta hontan ere bai, ez? Osea, ez zaita ahaztu, baina bai freskotasuna galtzen dezula, pasa ditut, ezakit, 16 urte gutxienez, batez ere neerlandera eta ingelesa eta frantsesa txapurreatzen eta ezakit zer, eta gaztelera ere bai, eta euskera oso gutxi hitz egiten nuen, bakarrik Amsterdamen lagun bat neukan euskeraz hitz egiten nuena, eta gero etxekoekin, eta ahaztu ez zaizu ahazten, baina bai freskotasuna galtzen dela, hizkuntzak praktikatu egin behar dira, horren aldrebes gertatuko zait, ziurrenik urrengoan neerlandera hitzen behar dudanean hitz asko ahaztu egingo zitzaizkidan, eta baina zure ama hizkuntza ahaztea zaila da. Hau euskaltegitan banatzen da, badakizu, AEKak editatzen duta. Bi arrazoi